Arratsaldeon. Bai, kaixo. Odol emailean elkarteari galdera batzuk egiten gatoz. Galdetu las. Noiztik dago odol emailean elkartea Mendaron? Lehenkoan egun hitz egiten horri buruz, eta kalkulatu gendun, Mendaron nengo direla odol emaileak, orain dela 55 urte dola, edo 58, ez dago seguru. Eta hasi zian, Gregorio Vives eta Agustin Lafarobasta, beraien emazteekin, Maria Jesus eta Trinikin. Hasieran juti zen Elgoibarrera odola ematea, da ikusi zuten Mendaroko jende asko hasi zela Elgoibarrera juten, orduan pentsatu zuten bertan sortzea. Eta Mendaron izan da herri eredugarria, zatiko odol emaile asko dago. Zergatik zarete odol emaileak? Bueno, gu odol emaile egin ginen, baina 18 urte gendukanetik behar da, 18 urte izan odol emaile izateko. Egisa da, dorletan gurasuekin, dorletan aita eta dia Agustin da Marija aipatu ditugun horiek, orduan haiekin batea hasi ginen, askotan laguntzea jute ginen, eta bueno... Zuen moduko agianean, etortze ginen, laguntzea, pintxuak ipini, edo maixa jaso, ez da gizet, eta gero 18 urtean gendunean gure lehenengo lana izan zen, odola ematea. Eta zergatik ematen dugu, beharra da horrelako. Hasieran ez genekin oso ondo ere, bueno, eman behar genuen eta emate genuen jakin gara ziur zetarako. Egia esan, jende asko behar du odola. Eta zergatik ematen dioze odola beste pertsonei? Daude egoera pila bat. Daude istripuak, daude gaixotasunak, daude ebakuntzak, eta ebakuntza guztietan, istripuetan eta horrela, egunero jartzen da, kalkulu gata dituzte Euskal Herrian 5 minutu ero norbaiteri odola jartzen diotela. Odan norbaitek bolontrez odola emanin behar du. Ez dela jende hori hilingo litzake. Kontua da, artifizialki ez dute asmatu oraindik odola egiten. Orduan, odola da gauza bat, norbaitek eman behar du beste baten bizitza salbatzeko. Ez debe lortu laboratorioan itia. Orduan, bueno, hori da helburuetako bat. Azkenean, jendearen bizitza salbatzeko. Topiko bat emateko, baina alaxe da. Noiz ematen dezue odola normalean? Mendaron ematen da urtean 3 aldiz, eta izaten da martxuan, uztailean eta azaroan. 3 eman. Gizonezkoak eman dute izatez 4 aldiz, eta emakumeak 3 aldiz. Emakumeak ematen dugu 3 aldiz, zeratik eman badakizue behiaikoa nola ditzen dugun, hor pixka galtzen dugu, orduan emakumeak 3 aldiz. Eta gizonezkoak 4. Beti ere, 2 hilabeteko tartea egon behar da gutxienez emanaldi batetik beste emanaldira. Zuk azkenean ematen desunean, ematen da, bai 6 litro erdi odol ematen da. Eta gorputzak denbora behar du hori berriro sortzeko. Normalian ez du inongo eraginik eukitzen, zuko odola ematezu eta ez dezu asko igartzen. Igartzen dezu, gero kirola inberdin badezu, baina ez da igartzen, baina zure gorputzak sortu inberdu. 2 hilabeteko tarte hori berda... Zoitzua sortzen da, Laurehun eta 50 zentimetro kubiko kentzen dizkigute, koltsa bakoitzean, eta berreskuratzen da, urrengo egunera galtzen dugun urakin eta zerakin, segituan berreskuratzen da. Beste pertsonei odola eman aurretik analizatzen dute edo dezue? Guk amenez, guk itxen den gauza bakarra da, prestatzen deu lekua, etortzen dira enfermerak eta medikoak, eta eramaten dute odola laborategira. Baina adibidez, dorletak laborategian lana egiten du, orduan... Nik ez dut egiten laborategi hortan lana, odola egiten duen laborategi hortan, baina egiten dena da, odol hori egiten zaizkio, boltsa guztiak analizatu egiten dira, ikusteko, gaixotasun ema daukan, edo odol hori kondizio honetan dagoen, eta hori analizatu egiten zaio boltsa guztierik. Eta gero egiten dutena da, odol hori, 3 saritan banatzen da odola. Dago, diana globulo gorrixaz, importantia da, gero dago plasma eta gero dago plaketak. Pertsona bat ikentzen dioten poltsa bakoitzeko, 3 pertsonak hartu bat dute salbatu bat dira. Niri odola kentzen diat eta eman aldizut zuri plaketak, zuri plasma eta zuri globulo gorriak. Orduan, garrantzitsua da. Odol hori nondik ateratzen, nondik pasatzen da beste pertsona eman aurretik, beste pertsonari? Odol hori analizatzen debe, begiratzen dute behar dan bezala dagoela, azkenean zuri atea dizute eta aurretik ere begiratzen dute, baina begiratu behar zaio ia gaixotasuni badakan, edo ez dakan, edo ondo dauan, eta ja kontrol hori edana pasa eta berak esan duen 3 zati horietan banatuta geho,
beharran arabera, gaixo dagoen edo behar duen pertsona horri, zainetik sartze zaio berriro. Da, adibidez, globulo gorrixak daukate hilabete gutxi gora bera iraupena, plaketak 20 egun edola. Ez dute balio, 20 egun da ez dute balio, besteak hilabete, globulo gorrixak, eta gero plasma da gehien irauten duena zertikan kongelatu alda. Ordan kongelatu alda, minus 25 gradutan, eta irauten du 2 urte edola. Ordan plasma da gehien irauten duena. Eta bakoitzera ditzen da, gauza desberdinetarako. Istripu desberdinak edo gaixo desberdinetarako. A positibo daukatenek zergatik ezin diote beste odol mota bat daukatenek edola eman? A positiboak eman aldio, A positiboari. Baina daude odol talde desberdina, badakizue. Dago A positibo edo negatibo. Dago AB positibo edo negatibo. B positibo eta B negatibo, eta 0 positibo eta 0 negatibo. Eta horien arteko jokoa oso desberdina da. Orainen esplikatzeko pixka zaila da. Eta ekarri dizkizuet gero grafika batzuk, edo gaur ez dira iritsi, baina eskaminen ekartzeko zuentzako, gero gelan zuek esplikatu ahal izateko handerein hori edo zuen laguneri, nola dan zein odolek zein eman aldion da zeinek zer jaso alduan. Zati desberdina da, adibidez dago, 0 negatibo dela deitzen dute unibertsala, zatikan 0 negatibo eman aldio deneri. A positibo, a negatibo, deneri eman aldio. Baina berak 0 negatibo garratu aldu. Da, emaile unibertsala daitzen dira. Gaixotasuna daukaten pertsonak ere donatu dezake odola? Segun zer gaixotasun. Gaixotasun asko daude, baldin badazu tentsioko arazoak eta pastillatzen duzu, klaro, donatu aldezu ez dago arazorik. Baina gaixotasun beste dozein arazo potolo baldin badakazu edo... Normalian helburua da, sano dauden pertsona, zu ondo zaudenean, zuk aukera eukitzio edo itxia, donatzia odola. Batez ere, gaixotasun, odola behar duten, esan deun lehenko kontu horietako. Baina, gaixo egon ezkio ez du merezi. Ez du merezi. Etortziak, ez du merezi. Gaixo, jadez, tentzioko arazoa dakazuelako, ez da gaixo ere, segun ze gaixotasun. Gaixo hori bazaude, behar dezu gaixo odola hartzea, igual, ematea baina. Bai, eta gertatu izan da igual inoiz, gripeakin nago odole mailia tokatzen dianean. Ba, igual justu emanaldi hortan ezin dezu, baina urrungorako bai. Orduan gaixotasuna da, segun zer dan. Bai. Eta zein pertsonek ematen diozu odola? Bai, egun horiei, bai istripua izan dutenei, bai ebakuntza izan dutenei, edo gaixotasun dakatenak, anemia bat daukatenak, edo leusemia kroniko bat, edo daude mila arazo. Ezekik nuen hemen mendaron kaso bat, mutil gazte bat, eta behar esan zituen, poltsapilloa eta zan barnen, eta importantia izan zen, mendaron ere bai jendeak kontzientzia pixka hartzea, zein beharrezkoa den edo odola ematea, zatean bizitza asko salbatzen dira. Entzatzen dugu batzutan, gero ez da gogorikan, ez da gizera, eta azkenean ondo gauden ontzako, da, ekintza txiki bada, 20 minutu gehienez, bitu hau dago borja, lasai. Ja, emandu? Bai, ba. Eta ez da, esaten dutzeko izatez, gero jatu duzu pintxito bat eta etxera goaz. Baina poltsa horrek adibidez, salbatu baldu pertsona baten bizia. Ez geha, igual, kostiente ez geha, zerako importantia da. Zenbagarren aldia da odola donatzen dezuena? Bai, nik adibidez, iten dute odole maileetan olako rekonozimentu bat, ez? Eta ematen baizu 25 aldiz, lortzen dezu zilarrezko dominatxo bat. Eta nik ja dakat urrezko domina. Ja eman dut 57 aldiz. Nire bizitza, bai? Nik ez. Nire dokatik ia nik odolan beharra da. Ia arantzena nahi jarri berko liakete, hori anemiak diritzen egiz. Baina ez ondo nago, baina ezin dut eman. Dakat niretzako justu. Dauzkat, hasieran ematen nuen asko, baina gero aurrun aldien ondoren, beditu zitzaidan anemia pixkat eta ez dut rekuperatzen oso ondo. Men laguntzen dut, eta jazte. Listo? Ekarri dizkizuegu, begira, fitxa batzuk, ekarriko dizkigute odole mailetatikan eskatuta behar nuzkoan gauza gehiago zuentzako eta gaztu egin zaizki ekartzea. Orduan, dakago hau bezala beste fitxa batzuk baita ere, ondo gozan, zuetik gela eraman eta gelan esplikatzea,
eta hori, fitxa horiek, eta gero joku batzuk, partxiza, tresen raia eta hola, pixka bat ikusteko odolaren zeintzu dio propitateak, eta pixka guri entzun diguzuena, kartulina bat, egin konaiz. Eta hau pixka bat zuentzako, nahi badezue edo, albadezue edo, handein hori eman, edo pixka bat zuek gelan, esplikatzeko, gaur kontatu dizu egun guztia dago pixka bat hemen. Eta oso kuriosuak, lehenengo transfusioa noiz egin zen, noiz jakin zen odol talde desberdinak daudela. Horrelako oso kurioso batzu bat daude, zuek esplikatzeko, orain zuek gela dago dezatenean, zure laguntzuei esplikatzeko ondo ditzen mazaizu. Bale? Bale. Eskerrik asko, oso azalpen lagungarriak esan dira, eta ber zerbait ikasi dagoen lagungarriak. Oso ondo, zuek? Oso ondo, eskerrik asko zure. Aprobetxatu eta gelan esplikatu laguneri, eta egun ematen espero dugu zuek ere bai emaileak izatea eta hemen ikusiko behala. Bueno, agur. Agur, nazkak. Agur. Eskerrik asko.